Munduko hiltzaile handienak Bidasoaldean ere izan ziren, eta beren biktimen artean eskualde hortako herritar hainitz izan zen. Kepa Ordoki memoria historikoa Bidasoan taldeak deportatuak izan ziren biktimei buruzko erakusketa proposatzen du egun hauetan Irungo Oiaso erakustokian, erran bezala deportazioaz. Pertsonen bortxazko mugimendua da, estatu batetik bestera, eta haratago joan da ere, Frantziar estatuan estatus juridiko bat da, hirugarren Reichsaren deportazioa jasan zutenak. Eta deportazioari dagokionez, gure erakusketan, hasieran daukagu hiru totem, ikusten direnak Franco, Hitler eta Mussolini, eta beraiek hor daude hiru erregimen totalitario hauetan bortxazko eta errepresio bide gisa deportazioa baliatu zelako. Munduko bigarren gerla garaian Bidasoaldeko 90 lagun deportatu zituzten eta eren bat han hil zen. Deportatuen artean Endaiar hainitz zen horko auzapeza eta apez bat, emazteak ere komet-sarean aritu zen Frantzia Altzuet edota berriki zendu den Simon Bilalta. Esaterako, gaur egungo Endaiako deportatuen elkartera joanez gero, ezagutuko duzu Maite Fayet, bere aita deportatu izan zen, eta Endaiako udaleko idazkari izan zen. Berak bizi osoko arrasto bat eduki du, aita batxi zioten, eta gero euskarri fisikoi dagokionez, oraindik dago pequeña velocidad bezalako kontzentrazio esparru bat Irunen, eta baita ere Endaiak eta Baiona arteko kosta horretan, 10 bunker topa ditzazkegu, nazien okupazioaren arrasto horiek direnak, baina baita ere, hemen Irun eta Hondarribitik hasita Kataluniako kostaraino joanez gero, Pirineoetan zehar pellinea delako hori daukagu, azken finean, Frankok ezarritako defentsa lerro mastodontiko bat, inoiz ez zuena inolako erabilpenik izan. Irunek eta oroak Bidasoaldeak toki nabarmena izan dute beti historian bereziki kokapenarengatik. Irunek kontzentrazio esparru ezberdinen sistema batzukan, Behobian, Estadiungal, baina guzti horietatik garrantzitsuenetako bat pequeña velocidadeko pabelloia zen. Pabelloi honetatik azken finean Irunera hilabetean milaka pertsona heltzen ziren, Avenida Zubia zeharkatu ostean, gizonak eta emakumeak banatzen ziren kontzentrazio esparru ezberdinetan, eta zehazki gizonen kasuan pequeña velocidadeko kontzentrazio esparrura eramaten zituzten, bertan aste batzuk pasa, egun batzuk edo hilabete batzuk, eta norteko ferrokarrilaren bitartez, Kardena, Miranda de Ebro eta Santanderreko Lan Magdalena kontzentrazio esparru handiagotara eramaten zituzen. Irunen burdinbideetan lan biziki handiak eginen dituztela eta Bidasoaldeko historia zaleak pequeña velozida eraikin hau zaintzea eskatu dute. Pentsazina da, Polonian egun batetik bestera Auschwitz boltako balute, bertan tren geltoki bat egiteko. Hori gure eskualdean gerta daiteken kontua da, eta horretaz ere kezkati gaude. Erakusketa honen helburua da, deportazioa guri dagokigun zerbait dela azaltzea. Azken finean, deportatu hauek gutxi gora bera bi jasoera historikoren baitan izan direlako deportatuak lehenbizi, 1926ko estatu kolpea, hor, Hego Euskal Herriko pertsona asko, militantzia politikoa zutena edota erresistentzia mugimenduetan ibili zirenak, Ipar Euskal Herrian edota Frantzian zehar errefuxiatu ziren, eta ondoren errefuxiatu horiek, Peteinen Frantzia, bitxiren Frantzia zerri zenan, eta baita ere nazien okupazioa, kostatikan Endaiaraino, heldu zena, Endaiako hondartza naziez okupatu egon zen, bazkenen hor gertatzen dena da, erregimen hau bultzatu zuten pertsona askok, salatu egin zituztela Ipar Euskal Herrian zeuden errefuxiaturiko pertsona hauek, eta baita ere garaiko Frantziako Frente Popularrean ibilitako pertsonak. Beraz, deportatu guzti hauen kasuistika orokorretan duguna da, pertsona konprometituak zirela, bai militantziatik edota erresistentzia mugimenduetan jardun zutelako. Erakusketan, Kepa Ordoki gudari irundarra gogoan dute ere.
Deportazioarekin ere, naiz eta zeharkako lotura izan, esan dezakegu, bere koinatua izan daitekeena ere, deportatua izan zela. Tomas Zubizarreta Lazkano, jaiotze Zumaiakoa, bera deportatua izan zen, Frantziar Estatutikan, eta deportazio horren ondorioz hil egin zen, bera Orosi Ordoki, Kepa Ordokiren arrebaren bikotekidea zen, eta Irungo Alderdi Komunistako kidea zen, burkidea zen, eta kontua da, gerora, frankismoak idatzita utzi dituen dokumentuetan guri nahiko deigarri iruditu zaiguna da, frankistek leporatzen ziotela bere diskurtsoak euskaraz egiten zituela. Deportatuak izan zirenen artean kolore eta sentsibilitate hainitza zegoen. Irungo Alderdi Sozialistako kideak izan direnak, Irungo Alderdi Komunistakoak, Fronte Popularrekoak, edota baita ere gudariak izan direnak ere, gerora errefuxiatu ostean deportazioa jasan zuten. 2021 ere Bidasoaldeko herritarrek arazo askori buru egin behar diete, halere memoria zaintzen dutenek diote historia kontuan hartzean beharrezkoa dela. Garrantzizkoa da, ze azkenean duela gutxi gertatu den zerbait delako, Espainiako estatu kolpea duela 80 urte jaso zen, baina Ipar Euskal Herriak jasan zuen nazien okupazioa, are gutxiago 70 bat urte, 1945 bukatu zelako. Eta hor kontua da, gu ere, gure gizartean ikusten dugu gaur eguneko jarrera totalitarioa duten alderdi batzuk eta garai horietan gertatutakoa justifikatzen duten pertsonak impunitatez daudenez oraindik gure artean, pixkat ere garrantzitsua da, eta garrantzitsua da atentzio toke bat egitea, eta baita ere esaten den bezala historikoa, ziklikoa dela, pixkat ere horregatikan ere, garrantzizkoa da ikustea zer gerta daitekeen eta baita ere zer nola defendatu behar den gaur egungo legitimitatea eta Euskal Herriaren nondik norakoak. Deportazioari buruzko erakusketa urtarrilaren 30 arte bisitaliteke Irungo Oiaso erakustokian. Etxaun Galparsoro historialariak naziek deportatu zituzten Euskal Herritarrei buruzko hitzaldia eskainiko du urtarrilaren 29 arratsaldeko 7 museoan bertan.